Maribeli, noiz sortu zen Orreaga, zelan antolatu zinen zuen hasieratan, eta ze ekitaldi egiten zinu zen? Bueno, sortu zen 1982an, eta handikona hainbat ekimen egin dugu, kulturaren eta iritziaren ikuspuntutik, gero ikastaldi batzuk bitartez, Euskal Herriko ekonomia, historia, politika, mitologia, eta gaitzat hartuta. Eta 1988 urtean, kanpora saltoa emotea erabaki genduan, ez? Pentsa genduen, beste pertsona batzuk dauzela, gure moduen, sakondu gurean gure nortasune, eta esan genduen, ataraten goaz kanpora, eurekaz bat egitea. Gukasi ginen olan, eta gure metodologia edo metodoak izin zian, azterketa, hausnarketa, eztabaida eta kritika. Eta aurten antolatzen dugu? 53. Egiten gendu zen urtean birriten, udazkenean eta udaberrian. Baina aurten, 2020 urte berezi honetan, udaberrikoa ezin izan dugu martxan jarri, baina ez dugu gure galdu izin gure usadio zaharrari mantentzeko, eta orduan antolatu duguna da, Gabonetako edo udazkeneko hitzaldi zikloa mantendu dugu. Eta horretarako, 3 hitzaldi antolatu dugu, 3 islari etxekoak 3, 2 galdakostarrak, abenduarek batean, 7:30 Asisko Urmenetak emongo dau Sugarraren mende liburuaren aurkezpena, abenduak 10ean 8:00 Aitzola Altunak emongo dau 400 urtez gure estatua bahituta hitzaldia, eta azkenik, abenduak 15ean, 7:30 Ainara Artetxek hitz egin gozku Euskal Estatuaren jarraitutasunari buruz. Esan bezala, hitzaldiak Torrezabal kulturetxean izango dira, fisikoki jarraitzeko, baina aurten, esan bezala urte gogorra eta ezbardina dela kontutan hartuta, telematikoki jarraitzeko aukera ere egongo da. Horretarako, info@orreagataldea.comera bidali zuen helbide elektronikoa, eta esteka bat helduko didatzue hitzaldiak telematikoki jarraitzeko. Animatu mundu guztiari hitzaldiak jarraitzera, alba da fisikoki eta bestela telematikoki ere egongo da aukera.